Ekialde hurbileko herri batean gertatzen den gerra batean oinarrituta dago. Bix, gerari buruz asko dakiena. Musi, beldurtia den gazte bat, et... Abaz, bikoteari laguntzera bidali duten amabi urteko ume. Beraien herrian, frankotiratzaile bat dago, eta beraien bila dabiltza. Beraien herriko zulo batean bizi dira, eta egunero, janaria biletzera joan behar duze, eta helako zubetetako herria zeharkatu behar dute. Miren osondoren, ez pentsa janari asko dut.